mila esker gonbidatzeagatik, ez? Beste islariak esan duten moduan. Eta egia esan lehenengo galdera 5 minutu erantzutea oso erronka zaila da. Sinplekerietan erortzeko arriskua dago, ez horrelako diagnostiko bat 5 minututan botatzerakoan. Orduan, nik konstiente naiz analizirako elementu batzuk kanpo utzi behar dituala, beste batzuk nabarmenduko ditualako, baina, bueno, gero aukera badago galdetzeko, galdetu aldiazu ez, analizi zabalago bat daukago eginda, saiatzen gara gauza hauek esaten ditugunean, benetan fundamentuarekin esaten, beraz eskertuko da, ez dakit, ekarpenik badago. Galderari erantzuteko, hasiko naiz, pixkat amaieratik, gero hasierara bueltatu eta hobe ulertzeko adierazi nahi duana. Amaiera izango litzateke, azken 10 urteotan, oroar, esan dezakegula langile klaseak eta bereziki, bere estratu proletarizatuenek, edo pobretuenek, ez, Rubenek azaldu duenaren aritik, etxebizitzaren esparruan zuten egoera okertu egin dela. Etxebizitza baterako sarbidea, oroar, gero eta zailagoa da, eta gure diru sarreren zati geroz eta handiago bat bideratu behar dugu etxebizitzarekin lotutako gastu aurre egiteko batez ere alokairuaren esparruan. Baina, okerragotzea ez da inbeste azaltzen aldaketaren gobernuek aurrera eraman dituzten politiken ondorio gisa, baizik eta politika horiek gora bera, horrela laburtuko nukenik. Eta hau, uste dut garrantzitsua dela, etxebizitzaren esparruan nahiko argi ikusten da bizitzen ari garen pobretze egoera orokorra, Nafarroatik aratago doan, eta gizarte kapitalistaren krisiarekin loturik dagoena, eta bai ez da dezakegu hartu dituzten neurriek, Nafarroako gobernuak hartu dituen neurriek, izan dutela helburutzat bereziki pobretze prozesuaren ondorio lazgarrienei nolabait aringarriak edo adabakiak jartzea, bake soziala pixka bat bermatzeko, klase ertainen solventzia nolabait salbatzeko, baina pobretzearen egiturazko kausei aurre egin gabe. Eta maila konkretuago batean sartuko naiz orain, zer gertatu azken 10 urteetan, etxebizitzaren esparruan. Hartuko ditut bi adierazle, orokor direla prezioak eta etxegabetzeak, prezioi dagokionez, alokairuaren prezioa 1,70 da, 2015-etik, gaur egun hori da inoizko preziorik altuena, etxebizitza salerosketari dagokionez, igoera hori gutxi gora bera 1,25-koa da, bai etxebizitza librean, bai bigarren eskukoan 2010-etik gutxienez erregistratuen daturik altuena da, eta ja 2007-tik gertu gaude, burbuiako datuetatik gertu, eta ez dezagun astu babes ofizialeko etxebizitza, dirudi hori dela merkatutik kanpo dagoen etxebizitza bat, hori diote ordezkari batzuek, baina merkatu librearen fluktuazioetatik salbu ez dagoen modalitate bat da, azken batean etxebizitza modalitate hori ekoizteko eta banatzeko baldintza delako, ekoizten eta banatzen duten horien irabaziak, nolabait bermatuta egotea. Kasu honetan ere, 2015-etik igo da salerosketako BOE VPOen prezioa 1,9 eta alokairukoena 1,12,76, maximoetan gaude kasu honetan ere, inoizko preziorik altuenak. Etxegabetzei dagokienean, batek pentsa lezake, ez dakit, asko zegoeto gaudela, egia da, zikloa aldatu dela, 2015-etik, ejekuzio hipotekarioak asko txikitu dira, baina eguneroko gia izan dira aldaketaren Nafarroan ere etxegabetzeak. Azken 10 urteetan, 2008-2006 etxegabetze kontabilizatu dira, soilik bide judizialetik, eta garrantzitsua da, zeguk etxebizitza sindikatuan ikusten dugu, etxegabetze asko, desauzio asko, alokairuagatik batez ere, bide judizialetik kanpo ematen direla, datuek ez dituzte ilustratzen, baina 2006 honek esan nahi du, 10 urtetan eman direla 3 etxegabetze 4 egunean behin. 4 eguneko 3 etxegabetze. Beste datu bat, 2021 eta 2024 artean bakarrik, barkatu 4 urte horietan, Nasubintzak, instituzio publikoek ere etxegabetzen dutela erakusteko, 29 etxegabetze prozedura abiarazi izana aitortu zigun guri, datu batzuk eskatu genizkionean, horietako batzuk ja ejekutatu direnak. Osea, instituzio publikoak ere izan dira, honen parte. Etxebizitza den esparruan ere, Rubenek lehen azaldu denaren aritik, denek ez dute eraberdinean sufritzen etxebizitzaren arazo hau, ez? Hor arazoaren aurpegi latzenak sufritzen dituzten sektoreak, ari gara hitz egiten kontraturik gabeko egoerak, azpierrentamenduak, pilaketak, edo hacinamiento egoerak, eta azkenik etxerik gabeko pertsonen egoera. Zalantzari gabe, bai ez da esakegu, datu batzuk dago, baina nahasiak dira eta kuantifikatzeko zaila da, baina egoera hauek okerrera egiten ari direla. Gainera, perfil konkretu batzuekin izaten dute lotura, guk ere ikusten duguna egunerokoan, etxerik gabeko pertsonen kasuan asko aldatua perfila eta gaur egun gehiago
dagokio, hori, gazte, atzerritar jatorriko gaztei, batez ere magrebiar gaztei, guk ere ikusten dugu asko errepikatzen dela guraso bakarreko familia, batez ere ama, seme-alabekin eta amak askotan indarkeria matxista jasan duenean, horre ematen dira egoera, merkatu irregularreko egoera pilo bat. Esan bezala kuantifikatzeko zaila, baina Irun herrian, asko jakin duzue, etxerik gabeko pertsonen egoera inoizko latzena dela, inoiz baino pertsona gehiago daude kalean lotan, kolektibo batzuek 200 gora kontabilizatzen dituzte, eta haientzako instituzio publiko gordetzen dutena da jazarpena eta kriminalizazioa. Dagoela, ez dut esango beti berdina denik, baina hori da, azkenean etxebizitza politika publikoetatik kanpo dagoen sektore bat da. Gizarte zerbitzuak da haientzat daukaten eskaintza, eta horren abide da, duela hilabete batzuk arantzadirik bota zituzten, orain jaso ikastolatik botan egituzte 10 gazte, eta horrela ibiltzen dira etxegabetze konstante batean, pertsona hauek. Bukatzen da, zer egin duen guztiaren aurrean Nafarroako gobernuak? Azken 10 urteotako neurriak asko izan dira, egia esan, garrantzitsuenak 4 foru lege, 2016an, 2018an, 2022an eta 2025an, eta gero norbaiten nahi dugu neurri konkretuetan sartu daitezke, baina orokorrean laburbilduz esan dezakegu lege hauek etxebizitzaren negozioak sortutako arazoak negozioa bera auspotuz konpontzen ahalegintzera mugatu direla. Eta beraz, gutxiengo bati horrelako aringarri partzial batzuk emantetik arago ez dute, ez diote egoerari buelta eman, ez? Adibide asko daude, Emancipa eta David laguntzak nola izan diren errentatzaientzako haien poltsikoetan zuzenean bukatu duten laguntzak, onura fiskalak eta bestelako diru laguntzak ere etxe jabeek merkaturatu ditzaten alokairuko etxe bizitzak, baina batez ere hor, zentratu nahiko nuke, eraikuntza ziklo berri baten auspotzea dela orain etxebizitza politiken muina, eta hori partekatzen dute eskerreko eta eskuineko alderdiek, eta ez da salbuespena izan Nafarroa, ez? Zer esan nahi duenek? Enpresa eraikitzaile eta sustatzaileei, osea, promotorei, por cierto, aiorako asko eta asko dira UPN PSN-eren garaiko korralitoaren enpresa berdinak, ez nahi sartuko, baina izenak errepikatzen dira oso era nabarian, hoiei diru laguntza eta berme publikoak ematea alokairu eskuragarriko, alkiler asekible esaten dena, etxe bizitza parkea handitu esaten. Haien diru irabaziak bermatuz, merkatu librean lortuko luketena, baino irabazi tasa errentagarritasun txikiago bat onartzearen truke. Hori da, azken finean, lankidetza publiko-pribatua. Eta ez da gure interpretazio bat, Javier Buron Nasumintzako zuzendari gerenteak liburu bat argitaratu du aurten, eta hori onartzen du, osea, horrela dago idatzita. Esan dezagun, irabazia respetatu behar zaiela, saiatu pixkat irabazi mugatu bat asumitu dezaten, eta orduan instituzio publiko egin behar dutena sektore pribatuari berme batzuk eta diru laguntza batzuk jartzea, haiek auspotu dezaten ziklo hau. Eta, hitz gutxitan hori, ikusi ditugun neurri hauek, izan zaizkio, etxe bizitzaren merkatua bizitzen ari den berregituratze prozesu honi eta polarizazio prozesu honi funtzionalak, azken batean, izan dira klase ertainaren solventzia, nola baita usteko neurriak, miseriazko etxe bizitza sistema bati forma ematen ari zaion bitartean. Horrek esan nahi du berdinak direla eskerrak eta eskuinak aurrera ematen dituen politikak? Ez, noski ez. Baina, benetan lupa jartzen badugu diferentzietan, ezberdintasun horiek dira ia esklusiboki kuantitatiboak. Hau da, zenbat, ze proportziotan alokairua edo salerosketa, ze proportziotan babes ofizialeko etxebizitzak edo etxebizitza libreak. Zenbat diru sartuko dugun rehabilitaziorako, ez dakit, rehabilitazio babestua, diru asko sartu da azken urtetan, Next Generation funtsen bitartez, baina logika horrekin apurtu gabe, ez? Eta hori da pixka laburpen, markatu, esan duan bezala brotxa logizko laburpen bat. Bai. Gero galdera gutxi, hori bai. Eta bukatzeko, Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistaren izenean, ze proposamen dituzuen eta zein uste zuen ere kolektibo moduan zein izango den zuen ekarpena, edo zein izan behar duen. Hemen ere azeleradora sartuko dut. Ez, modu pizka bat provokatzailean eta aurreko galderak lotuko dut, baina labur, esan dezakegu alderdi parlamentario guztiek etxebizitza programa bakarra proposatzen digutela.
eta esan dut ez dute berdina egiten, baina egin handi batean hau egia da, esaten duan hau, zergatik marko berdinean dutzen direlako. Eta marko da, eraikitzaile, sustatzaile eta errentatzaileen irabaziek baimentzen duten marginaren baitan kokatutako etxebizitza politikak direla. Piskat ezkerrela gora eman daitezkenak, eskuina gorago, baina baduria aurrera egintza bat ezarrita dugu eta posibilitate markoa ezarrita daukagu, hori, negozioak dituen beharren arabera. Orduan, ziklo ekonomikoari egokitutako etxebizitza politikak erreproduzitzera kondenatuta gaude, arrautz guztiak jartzen baditugu beti, kapitalaren zerbitzura dagoen politika instituzional horretan. Orduan, guk proposatzen duna marko horrekin haustea. Asumitzen badugu, gure analizia, gure egoeraren irakurketa da, etxebizitzaren arazoaren egiturazko kausa dela bizi baliabideen gaineko jabetza pribatua. Hau da, etxebizitzak kasu honetan, etxebizitzara baterako sarbidea gure posizio sozialaren eta gure diru sarreren araberakoa den bitartean, ez da mundu guztiarentzako bermatuta egongo, era iraunkor eta kalitatezko batean, ez? Eta honekin lotuta ere, pixkat ere, modu erlatibo batean ulertzeko da, zein den egoera, Rubenek ere hortik jo duenago, gaur egun badago nahikoa baliabide mundu guztiarentzako etxebizitza bermatzeko. Arazoa da, baliabide horiek etxebizitzaren negozioak bahituta dituela, edo esan da, irabaziaren logikaren arabera antolatzen direna, eta ez behar sozialen arabera, ez? Hori da, esan dezagun, arazoaren kausa, eta orduan guk proposatzen duguna da, proposamen politiko garatuago bat daukagu, baina horrelako titular bat emateko da kalitatezko etxebizitza doakoa eta unibertsala. Noski, batzuk esan dute flipatuta gaudela, eta guk asumitzen dugu hori ez dela posible epinotz batean, ez dela posible batez ere gizarte kapitalista batean, eta horregatik, jakingo duzunez, etxebizitza sindikatu sozialista, mugimendu sozialistaren parte da, zehazki Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren parte, eta estrategia horren baitan, borroka politiko orokorrago horren baitan, kokatzen dugu gure borroka. Hau da, barkatu, hemen galdu dut pixkataria. Abai, eman dezake, esan duan bezala igual, horrelako proposamena gaur egun ez dira entzuten oso handinaiak direla, ez? Utopikoak edo, honek zer ikusi dauka noski, joan den mendean, edozein alternatiba iraultzaiek jasandako, orokorrean alternatiba iraultzaiek jasandako porrot kultural eta politikoarekin, baina ez badugu perspektiba horren baitan lan egiten, hori da gure ikuspegia. Egongo gara denbora guztian gaixotasunaren sintomak nola baita harin nahian, baina gaixotasunaren kausei benetan aurre egin gabe. Hau da, gaitz txikienaren politika, kapitalaren zerbitzura dagoen instituzio publiko hauek denbora guztian proposatzen duten gaitz txikienaren txantaia, azken batean da, epe oso begira motzeko politika bat. Eta hortik atera nahi dugu, marko horrekin hautsi nahi dugu. Ze etxebizitza, merkatuaren logikak gidatzen den bitartean, ez da inolaz ere modurik egongo mundu guztiarentzako sarbide unibertsala eta kalitatezkoa bermatzeko. Karo, hau esan dut, eta honek ez du esan nahi gaur egun ez dugunik ezer egin behar. Ez dugu besoak gurutzatuta gelditu behar, eta orain jaitsiko naiz konkretura, ze igual ja faltan botatzen duzu batzuek. Guk pentsatzen dugu, borrokak abiarazi behar ditugula, langile klasearen posizioa espekulatzaileen eta eraikuntza eta sektore horretako enpresen aurrean dugun posizioa betzeko. Eta bitartean, horrelako benetan transformazio sakon bat eman bitartean, neurriak hartu behar direla langile klasearen onurako neurriak, baina neurri horiek har daitezela negozioaren kontura. Errentatzaileen eta enpresarien irabazien kontura, eta ez haien irabaziak baimenduz, inkluso diru publikoz zuzenean finantzatuz, ez? Eta argi izan da gainera neurri zehatzaiek, izan daitezkela adabakiak, partxeak, baina ez dutela egiturazko arazo hau konponduko. Eta hor, lehen esan dut, instituzio publikoen eskutik ez da etorriko konponbidea, marko horretatik ez da etorriko konponbidea, baina guk ere humiltasunez onartu behar dugu, ez dut kronometroa jarri orduan, onartu behar dugu etxebizitza sindikatuetatik ere ez dela etorriko etxebizitzaren arazoaren konponbidea. Hori horrela da, hau da, gure eguneroko jardunaren bidez, nahiz eta hamarnaka etxe jaberen abusuei aurre egin, abusuzko klausulak, prezio egoerak,
hamarnaka etxegabetze gelditzea lortu, presioaren bidez, etxe bizitza alternatibak lortu kasu batzuetan, nahiz eta hori guztia egin, arazo hauen guztien sorburua den gizarteroak jira eta bira segituko du, eta arazo hau birproduzituko da etengabe, gertatzen ari den moduan. Nahiz eta gu, sindikatu moduan, bai goazela fintzen gure lana, baina etxe bizitzaren arazoa okerra gora doa, nahiz eta gu horregon. Orduan gure ekarpena lortzen dugu esan bezala borroka politiko orokorrago baten baitan. Zer esan nahi horrek? Eta honekin abukatuko dut. Gure eguneroko borroken bidez, oroar, horrela labur esan da, langile klasaren antolakuntza independentea indartu behar dugula, horregin behar dugula postua. Independentea esaten dugunean, dugu enpresariekiko eta alderdi politiko instituzionalekiko. Konponbide faltxo horiekin apurtzeko esan dudan moduan. Eta gure eguneroko jardunera itzuliz, gure lanaren funtsa izango litzateke, etxe bizitzaren esparruan, horregatik sindikatu izena esango dugu, langile klasaren bizibaldintzen defentsa bat egitea. Horretarako, telefono bat eta bulego bat ditugu, baita beste kontaktu gure batzuk ere, arazoak dituen jendea gurekin harremanean jartzeko, kasu gehienak ez dira publiko egitera iristen, bai aholkularitza juridikoaren bidez, baita zenbait esku hartzeren bidez, gizarte zerbitzuetara lagunduz, etxe jabekin negoziatuz, epaitegietan eta lortzen da, konpontzea, arazoa atzeratzea edo bere horretan gelditzea. Kasu konkretu batzuetan ere salaketa publikora eta borroka prozesuetara iristen gara, eta batez ere, azken urtetan izan dituguna dira etxegabetzeak, igual ikusi dituzue edabideetan, alokairuagatikoak gehienak. Eta kasu horietan, gure kideen bizibaldintzak defendatzearekin batera guztu ez garela aspektu defentsibo huts horretan gelditu behar, eta beste helburu batzuk ere elikatzeko balio behar dutela borroka hauek, ez? Batetik, uste dugu garaipen konkretu horiek lortzaren bidez, langile klaseak bere gaitasun propioengan eta antolakuntzaren kultura horrengan duen konfiantza maila handitu egiten dela, borrokaren eraginkortasuna edo demostratuz eta hori despolitizazio garai hauetan oso beharrezkoa da. Bestetik borroka hauekin guk beti saiatzen gara kausa struktural, nik aipatu duan lehenagoko egiturazko kausa eta arazoaren erantzuleak seinalatzen, batzutan hori izena bizenekin, ze korralitoaren izena bizen asko daude esparru honetan. Pentsatzen dugulako, maila kulturalean ere, oso erabilgarria dela jendeak bere azalean egunerokoan bizituen arazo hauen erroa identifikatzea, batez ere ikusten dugu etxebizitzarekin arazo latzenak dituen jendeak eta etxegabetze prozeduetan daudenak eta oso erraz ulertzen ditu guk transmititu nahi ditugun ideia hauek, haien azalean sentitzen dutela, horretako, potentzialitate handia dauka, etxebizitzaren arloko sindikalismo horrek horrelako borroka kultural bat aurrera eramateko. Eta azkenik, eta pixkat gure jardunaren funtsa, ja esan dut, errepikatuko dut, da hori langileriaren antolakunde independenteen indartze bat ematea, zentzu orokorrago batean ez bakarrik etxe bizitzan, ez? Hau da, gure borroken bidez, antolakunde horiek auspotzea, jende aldetik, geroz eta jende gehiago izan, geroz eta gauza handiagoak lortu halko ditugu, gaitasun ezagutza juridiko eta gaitasun sindikalen aldetik, baliabide tekniko eta logistikoen aldetik, eta hori etxe bizitza sindikatu hau bitartez, gizartearen erabateko eraldak eta hori helburu izanik ez, begibistatik galdu gabe, eguneroko borrokarekin aurrera pausoak eman, norabide horretan, ez? Horrela elkarlotzen da, pixkat borroka konkretuago eta gure helburu estrategikoagoak. Eta espero dut oso nasia ez izan azken